muskulatura kubitalaren indartze ezentrikoa. Eserita jarriko gara, ukondoa tolestuta, bezaurrea mahai baten gainean bermatuta. Oina erabiliz, goma zapalduko dugu, eta beste muturrari eskua erabiliz helduko diogu. Ahurra, beherantz begira dugula. Beste eskua erabiliz, pasiboki eskumuturra atz txikirantz okertuko dugu. Itzulerako mugimendua 5 segundoz geldiaraziko dugu. Hasierako posiziora itzultzeko, kontrako eskua erabilita egingo dugu. 10 errepikapeneko 3 serie egingo ditugu egunean behin.